gehien bat manifestazio hau deitu dugu, aldarrikatzeko inorrez dela ilegala, legalitatearen diskurtso honek ez duela balio eta pertsona guztiontzak eskubide guztiak nahi ditugu. Donosti eta Donostialdeako 30 bat eragilek eman dute beraien atxikimendua eta manifestazioen helburua pixkat zeharkakotasun batez migratzaileen aldarri hau lantzea. Pixkat hemen atzean ditugun lau printzipioak dira eragile guzti hauek batzen gaituzten printzipio oinarrizko horiek. Liratekela ba, inorrez dela ilegala, hemen lan edo bizi den edo nor duela eskubide, oinarrizko eskubide guzti horien jabe izateko aukera, eta gurera atozen migratzaile guztiek, are gehiago egoera zaurgarrian daudenek, eskubide horiek eukibar dituztela.